Guk ikusi dugu epaiketa honi aurre egiteko politikoki, noski, modurik eraginkorrena hau zela eta hau behartzuela momentu politiko honek eta bueno, eta horregatik esaten izan genion epaile berari kondenatuko gaituzue, baina epaitu inoiz ez gaituzue epaituko, ez. Hernani herri datorri gara Madrilgo Auzitegi Nazionalean amnistiaren aldeko mugimenduko 27 kide auzipitzen ari diren egun hauetan. Fiskaltzak 10 urteko espetxe zigorra eskatu du akusatu bakoitzarentzat. Juan Mari Olanok esan digunez, beren burua defendatzeari uko egin diote entzutegi nazionalaren epaia dagoeneko ezagutzen dutelako. Eta da, gau, 1888-an ziren antolakunde ezberdinak, 7 pieza ezberdinak ziren, eta oso komplikatua zen, ez? Eta orduan, epaiketa hura egin zen, pues, adostu zuten modura, eta antolakunden defensa, elkartzeko eskubidearen defensa, eta bar. Guk aldiz hautatu dugu, esperientzia hori ikusita, geure burua defendatzeari juridiko kiuko egin behar diogula, eta egin behar dugula salaketa politikoa. Baita askatasuna eta misian aldeko batzordeak defendatzeari ere, ez guaz hortara. Guaz estado hau zipetzea, 30 urte hauetan Euskal Herriari egin dionagatik. Fiskalak eta epaileak funtzio zehatza egiteko daude, eta lan sozial eta politikoa fiskalizatzeko daude. Eta horregatik, gu ikusten genuen esperpentikoa izango litzatekela, gu entzutegi nazionala jun, eta esplikatzen hastea zer egiten dugun. Eta garo, autoa ikusten duk eta etzeo gineolako frogarik ezertan, zeok teoria bat. Eta inputatzen zaizkigun gauza dituk, amizien aldeko batzorde, edo askatasuna bezala, edo senideak elkarte bezala, modu publikoan egin ditugunak. Presoen ongi etorriak, prentzaurrekoak, hitzaldiak, manifestazioen antolatzea, torturaren salaketa, herrerako martxak, horiek dituk, leporatzen zaizkigun karguak. Eta hori nola ez den, ezin den defendatu delitua dela, orduan inventatu dutena dek teoria hori dena da eta. Orduan, saiatu garena da, egin dugun lana esplikatzen eta aldarrikatzen eta kontekstualizatzen. Edo familiarrak, edo torturatuak, edo kartzelan hildako preso baten ama, edo olako personak eman, eta justu lekukotasun hori ematera. Baina hiri epaile batek, konbizio moralak egin esaten badek etakoa izela, nola demostratzen duk ez aizela? Ezin ezkoa duk. Demostratu behar duk, higi aldeartzizko papera jokatu behar duk. Baina esan egin, ezin ezkoa dela. Imposiblea den demostratzeetakoa ez aizela. Eta tesitura hori zegok, ez? Isolamenduaren gogorrena da, nik informazioa bat nuen. Osea, Gara eta Berria egunero irakurtzen nituen, El País erosten nuenan, entzuten nituen informatibo guztiak, telediarioak, bisitak nituen larun batero, lagunekin da familiarrekin. Eta informazio guzti hori prozesatzen dut, egiten ditu nire asunarketa propioak, baina azkenean nik uste dut dela, gertatzen dela, ez baduzu beste persona batekin kontrastatzen, usteldu egiten zaizula. Guztia, buruan. Eta atera naizenean, ez dakit, osea, sentitu dut, inoiz sentitu ez dudan sensazio bat, ez? Eta lurra hartza egun batzuk kostatu zaizu. Honetaz gain, egun goibera politikoaz jardun dugu Juan Mari Olanorekin. Loiolako elkarrizketaz, baita Josu Jon Imazek bertan jokatutako rolaz ere. Paradoxa bat iruditeko zaizu agian, baina konbentzituta nago, inork uste duen baino, lehenago, egoera hau irautzea lortuko duela herri honek. Ez Ezkerra Abertzaleak soilik, Ezkerra Abertzaleak soilik ez. Ezkerra Abertzaleak beste jende askorekin, egoera hau irautzeko gaitasuna izango duela, eta berriro sortuko dugula, aukera bat, galdu ezin izango duguna guztiok. Eta nik uste dut hori egin beharra daukagula. Hori egiteko prest dago Ezkerra Abertzale osoa, konstata dezaket hori. Ez dagoena prest da Ezkerra Abertzalea, bidean utzi dugun sufrimente guztiarekin, hamarkadetako borrokaren ondorioz, orain asimilatua izateko, herri bezala, hortarako ez dago prest. Egin zuena izan zen, hor, klaro, zuk egiten marima dituzu, adierazpen pomposoak, baino zazpi interpretazio ezberdinak euki ditzakena eta zazpiak egiak izatea posible balima da, horrek ez du zertarako balio. Eta ordan Ezkerra Abertzaleak egin zuen saiakera izan zen, zehaztasuna erasten testu horri, zen derrigorrezkoa delako hori. Ja, loiola ginen orduan. Eta malgarria da, gizon honek, Josu Jon Imazek eta Urkulu jokatu zuten papera hor. Hori da malgarria, eta PSOEren laguntzaile sutsu izan ziren. Zen, arrozei ebidinte baten gatik. Eusko Alderdi Jeltzaleak izua dio, gatazkaren konponbide ondoko eszenateki bati. Izua dio, badaki poderean ez dela egongo. Badaki poderean ez dela egongo, eta kapaz da herri honi konponbidea ukatzeko,
podereko kuotak mantentzeagatik poderean. Eta hori da, Josion Imaz, ez PNV-i, Josion Imaz Urkulu eta bere ekipoari leporatu behar zaiona. PNV-ko oinarri soziala jakin balu, Imaz eta Urkulu ze paper egin zuten Loiolako mailan, agian etzen Harvarden egongo klaseak ematen. Agian egongo zen deportatuta ez dakit Afrikako zintzulutan. Eskerrik asko, Gamari. Bai, zuei.